Beno ba, arratsaldeon guztioi eta eskerrik asko gaur ere hemen izateagatik. Hotzaren kontra, hotzaren kontra hemen epel gaude eta giro honean gaude, ezta? Ba, atzo hasi ginen, harremanak geure baitan, geure ingurua, bueno, eta atzo kontestualizatu nahi izan genuen, Jesus Mariekin ba hortan jardun ginen, gu garena, ekure konplexotasuna, konplexotasun horretan nola bizi elkarrekin etika ikuspegi batetikan bereiztu beharra baditugu gure ustea, gure irizpidiak eta jakituria, gero hori dana bereiztuz nolabait tolerantzian, elkarrizketan, errespetuan, bueno, abar rolakorik itzen genitu natzo, ezta. Joango gara gaur eta bihar zehatzago gauzak ikusten marko hori, kontestualizazio hori beharrezkoa zela, usten genuen da, uste dut egoki juntzela atzo, ezta. Gaur hemen gurekin daukagu Joseba Urkiola, psikologo klinikoa, zaguna da, hainbat eta jenderentzat. Hemen Amara Berrian bere konsultare badu, eta gero gure artean izan du da ezaguna, ba, bere lana ere voluntario gisa, ba, Eriz Barrutian dagoen famili zerbitzu baten ere, ba, sortzaileare izan zan beha, garai batean, oain urte batzuk, aurreneko zuzendariare bai, KOF erderaz ezaten zaio, ez dakit euskera. Familia aurko etxea. Familia aurko etxea, bueno, bada, zerbitzu bat horrela, beha, aurreneko zuzendari izan zan, eta horrere laguntzen du, orain ere, ez da. Ba, hemen jaso egin dut, bueno, elkarrizketatxoa edo, bai, beraritan eri, telefonoz, ez da, egin ziguten gai hau dela eta egunkari batek, bueno, egun hauetan eta berari dagokionean gaurko gaia dela eta ba, zertan berak azaltzen zuen eta gaur hortikan gauza joango direnez, ez da, esaten duen hau, ez da, interesgarria da, uste dut. Arazoaren sorburua, gure harremanetan alegia, dio berak, norbanakoarengan daudela du bere ustea, ez da, norbanakoengan, ez da. Eta aldaketak ere gugan sortu behar direla. Eskotan ibiltzen girela aldaketa besteei eskatuz, ez? Arazoa beti bestea baliz bezala, eh? Eta orduan aldatu behar dena beti bestea da, ez da. Bueno, bestea eta norbera, ez da, ja dena. Baina bea hortikan doa, ez da. Beraz, ez natu bakoitza gure inkontzienteko zauriak ikusi eta horiek sentatu behar ditugula, ez da? Dio ere hemen, interesgarria, ez natu, norbera. Bakoitza bere inkontzienteko zauriak ikusi eta horiek sendatu behar ditugula, ez da? Osea, kontziente egin, egunerokatasunean aldatuz joan, gainera, ez da? Horrelakoak, nik uste du berak jarriko du orain, baina hitz egiten ibili gera, eta bere asmoare hortikan dela, ez? Eta adibide polita, ikusi dut hemen, landuko du berak erabiltzen duena, pertsona heldua eta aurraren artean, ez? Nola, heldua, pertsonai gai bezala, pentsamentuaren mundua den, eta aurra emozioaren mundua den. Eta oreka, heldua eta aurra, pentsamentua eta emozioa lortze hortan dagoela, ez da? Bueno, Joseba, zure gandago hitza eta abarra. Zue badakizute bestalde, hor zarreran eman dizkiguten horritxo hietan, hor bi gauzatxo daude, horri txikia, ez dauganik, txiki hori da gero bukaeran, ba, nahi izan ezkero nor bakoitzak idazteko gogoeta edo galdera edo proposamen bat. Egian erraixago da idatzi, gu bildu, jaso eta gero hemen karrizketa garatzeko, ez da. Atzo bastante kostatu zitzaigun hori egitea, gero baita ere besoa jaso eta elkarrizketa egitea, baina horritxo hori hortarako da, idazten gogoeta bat, galdera bat, behar bada. Eta baita ere eman digute, jarraitzeko, baita powerrean erakutziko du, baina baita ere eskuetan dugu, jarraitzeko itzaldiari ba, eskema moduko bat bezala, ez da? Zer, ba? Bezkerrek asko, hemen izateagatik eta onartzeagatik proposamena eta itzazurea. Bueno, arratsaldeon. Bueno, ni saiatuko naiz agian Xabierrek esan doneran, ba, pixka bat ohitura dugunez, ba, dirudi gauza konponduko liratekela nire etxeko zukaldean zu aldatuko bazina. Eta hortan nahiko ohitua gaude,
besteak egingo balu, zuk aldatu bazenuke zure jarrera, eta nik proposatzen dut, ba hori ez dela bide egokia. Egokia dela eta gaur arratsaldean saiatuko naiz azaltzen nolako interesgarria den ba barneratzea gure nortasun hori. Eta ikusi guregan ze gertatzen dan eta nolako erramienta ditugun baita ere ikusteko ze gertatzen den. Gaur arratsaldean azalduko naiz behin baino gehiagotan hitza inkonstienteki. Gogoratu dezagun inkonstientia izango da ba gure bizitzaren bideo bat. Gu sentitzen ditugun gauza barrenetik nola gelditzen diren guregan ba grabaturik. Gure minak, gure zorion momentuak, gure goxotasunak, gure maitezgarriko momentuak eta bar eta bar. Orduan inkonstienteki hor gelditzen da. Askotan saiatzen gara konstienteki hori ahazten, esate baterako minak, ba askotan ez ditugun nahi eta inkonstienteki baita ere baditugu mekanismo defentsa bezala eta bata izango litzake ba ahaztea eta aurrera. Ahazte hori izango litzateke komillas artean. Ez bai da inkonstiente inoiz ahazten. Trampa egin daiteke denbora aldi batean, baina hori hor dago. Horretarako aurreneko orrian, bueno, aurrenekoa azala hau da, baina gero eskematxoak hiru orrialde ditut hor. Lehenengo orrialdea da titulokin familian sortzen diren gatazkak eta konponketarako bideak. Eta horrekin hasiko gea. Hor erdialdean jartzen dut zer izango litzatekeen oreka. Eta oreka izango litzateke eta horretarako bagoaz gaur ikustea ze pertsonaietaz baliatu behargian ulertzeko nahi dudana azaldu. Orantxe Xabierrek esan duen bezala ditugu bi mundu. Bata izango litzateke mundua adimen mentala eta bestea izango litzateke adimen emozionala. Gaurko egunean inteligentzia emozional esaten dugun bezala eta gaurko hezkuntzan eta dago nahiko presente eta horti joango gara. Izena jarriko diogu, esango ditzateke gure garunak eskaintzen dizkigu hemisferioetan, ezkerreko hemisferioak eskaintzen digu adimen mentala. Eta pertsonai honei deituko diogu heldua. Eta eskubiko hemisferioak eskaintzen digu adimen emozionala. Eta deituko digu umea. Heldua eta umea. Hasieratik esan behar dut, helduak eta umeak ditula gaur ditudan nik nire urteak. Ez da umea orain dela 40 urteko ume bat. Baizik eta gaurkotasuneko umea. Ume horrek, orain esango dugun bezala, ditu funtzio batzuk, izan ditu eta ditu, eta baita ere, helduak ditu beste funtzio batzuk. Eta nora joango gara pixka bat? Nola lortu oreka. Nola lortu helduen eta umeen arteko oreka. Horrek esan nahi du, pertsonak hitz egiten dugunean, azaltzen dugunean, adierazten dugunean gure sentimentuak eta gure pentsamentua, horiek oso egokia dela bien adostasunean egitea. Eta adibide batzukin, azalduko dut, adostasuneza hori nola izaten den eta nola patologia edo lortu dezaken. Pentsamentua adieraztea eta emozioak adieraztea. Hor egongo litzateke, ba, pertsona orekatua. Psikologikoki, pertsona benetan, ba, bueno, hitz egiten dola, ez itxuraz, baizik eta bere barrenetik sentitzen duena eta bere pentsamentuak esaten diona adierazi harremanetan. Baina, hau ez da inerresa. Denok jaiotzen gara famili batetan eta famili hortan, ba, ditugu aita bat eta ama bat, baina hauek ere badituzte segurazki beraien zauriak. Eta inor, zorionez, perfektu ez geanez, ba beraiek ere inkonstienteki ba proiektatzen dituzte eziketan ba beraien ba oso ondo egin gabeko gauzak ere. Eta hor oso importantea baita ere begirada ikasten egitea. Askotan entzun izan dut, klinikan, lanean, ba, beldurra diogula, jo, nire amari buruz gaizki hitz egiten ari naiz, edo nire aitari buruz gaizki hitz egiten ari naiz. Nik askotan esaten dut bezala,
errealitatea ikustea ez da gaizki hitz egitea. Aurreneko gauza onartu behar dugu, bakoitza ez gela perfekto, eta akatsak sortzen ditugula zorionez, eta gure gurasoek ere pertsonak direla. Eta oso importantea dela sendatzeko zauri bat, errealitatea ikusi behar dela. Horrekin, esango nuke, non kokatzen gara. Eta esango nituzke, esango nuke, nola sortzen da gatazka bakoitzarengan. Eta gatazka izango litzateke, sendatu gabeko zauriak inkonstienteki proiektatu ditugu erlaziotan. Demagun, ba, ni txikia nintzenean, eta 8 urte nitunean, ba, nire amak ez zuela denporarik nirekin egoteko. Beti zegoelako, edo lanean agian. Orduan, gerta daiteke, nire utxun bat dagoela nire barrenean, ba, afektiboki erlazio hori nire amarekiko ez dudala bizi izan. Eta hor gelditzen da niregan, esango genuke, ba, min bat. Min hori, esan dezakegu, simbolikoki jar dezakegu, horrek hau, heldua eta umearena, hemen izango genuke adibide bat, ama bizidola, oi, ume horrek, bizido ba, afektibo mundu hori ez do gehiegi, bere umea ez dago gehie, ez do gehiegi, ez dago beteta, ez do jaso behar zuen afektibo mundua, ba, amarekiko erlazio eskasia izan zelako. Ez ama gaiztua delako, baizik eta gian, amaren zirkustantzik, ba, baita ere izan ziela ba, lanin beharra, eta etxetik alde desen, ordu asko desente pasa beharra, ez da? Eta nondik proposatzen dut konponbideak pertsona hori ez gelditzeko proiektatzen bere min hori, ba, bere semengan edo erlaziotan. Eta hor jartzen dut eskeman, zauriak konstiente eginez, sendatzeko prozesuan sartzen gara. Erlazio berriak sortuz, nire, azpimarratuta, nire eta besteekiko. Honekin esan nahi dut, nolako erramientak ditugun pertsonek sendatzeko gure zauri horiek. Ba, dugu, orain arte ezagutzen duguna psikologikoki, da konstiente egitea. Ta konstiente egitea da, mai gainean azaltzea eta jartzea nire haurtzako erlazioa. Nire ume horrek ze bizi izan duen. Eta, orain hijo, ikustea umeari mina egin diote, edo helduari mina egin diote. Bakoitzak hemen, baita ere, jarriko baginake azaltzen gure haurtzaroa, bakoitzak esango luke, ba nik, ni ez hori oso betetan agortik, baina hemen ez ninduten inoiz ere, ba, orduan bakoitzaren lana desberdina izango da. Eta horretarako, horrengo orrialdean azaltzen dut, eta izango da gaurko hitzaldiaren eskema hau. Ikusiko dugu, bai, helduaren ahultasunaren ondorioak, eta beste orrialdean izango dute beste zatia, osea, helduaren ahultasunaren ondorioak, eta bestean izango litzateke umearen ahultasunaren ondorioak. Eta manijo saiatzea, eta saiatuko naiz adibide batzuk jartzen, eta horrela, nolako ondorioak eta zer gertatzen den gure haurtzaroan. Baita ere jakin dezagun, 13-14 urtekin ja jasota dugula, nola izan den gure haurtzaro hori, eta nolako erlazioak izan diren, eta nolako kapazitateak, eta nolako posibilitateak egon dira, erlazionatzeko, hitz egiteko, eta baita ere, bultzatzeko gure nortasun hori. Bueno, orduan, bagoaz, helduaren ahultasunaren ondorioak ikustea. Heldua, esan dugu dena, adimen intelektuala, edo adimen eskulanak egiteko, eta bar, eta bar. Baina gerta daiteke, askotan entzuten dugun bezala, nortasunari ez zaiola indartzen. Orduan hori izango luke, indartze eza. Ez da indartzen, ez da potentziatzen ume hori. Ez zaio laguntzen, sinisten berarengan eta esan, menga, zuk ikasi baliogarria zea eta aurrera egintzazu. Zenbat eta zen pertsonak esaten do, nik horrelakorik ez nuen inoiz entzun, baizik eta aurrera eta bar. Ez da ere, helduaren ahultasuna, heldua
ez dugu ikasi, gurasoek ez dute ikasi agian heldua hori nola indartu. Eta baita ere hor azaltzen da esperimentazioaren eza. Esperimentazioaren eza izango da ondorio handiak izango ditu. Hor ez naute usten ez akatsik bizitzen eta ez ondo eginak bizitzen. Eta pertsona konfiantza hartuko dugu guregan akatsak eta ondo eginak bizituz. Ez bai da posible, lehengo aztere entzuten nuen, neska bati, 17 urteko neska bati entzuten nion, bere amak asko sinisten zuela beraren gan, oso zukaldari ona zetorrela. Eta berak esaten zuen, inoiz ez nautzi arrautza perjitu bat zukaldian egiten. Orduan, neska horrek ez du konfiantzari jasoko, bere amak hori esan da. Amak, ama bezala, ba nahi do hori bere alaba hola sinistu beraren gan. Baina amak alabak beharko du, konfiantza hartu esperimentatuaren bidez. Esperimentazio hori gabe ez dago konfiantza, ez da posible konfiantza hori barrenean bizitzea. Ez da ere nortasunaren ahultasunarekin sortuko da konfiantzaren eza, eta pertsona horrek ez dugu ikasiko ere iritzia ematen. Ez baitzaio eskaintzen lekua eta momentua zukaldeko giroan, bagian bere iritziak azaltzen. Eta orduan zerbait seguraski nahiko egokia ez dena azalduko da berarengan. Asertibo ez izatea. Asertibo hitza oso interesgarria da. Asertibo izatea da pertsona batek ikastea bere iritzia, bere sentimentuekin azaltzea. Dau da nire iritzia. Eta ez naiz isiltzen, pentsatzen delako zuri ezaizulako gustatu, edo badaki zuri ezaizulako gustatuko, baina ni hau da nire iritzia. Horrek ez du esan nahi nire izango denik egia bakarra, baizik eta izango da nik bizi dudan egia, eta presnago baita ere, zuk zurea azaltzera. Baina ez badugu jartzen gure semeengan konfiantza, eta ez badiogu ba, posibilitatea ematen hori azaltzea, ume horrek ez do ikasiko bere iritzi hori azaltzea. Eta segurazki ba, ikasiko ditu ba, trampak egiten. Eta batzutan ez esan beharren, bai izango do. Baina gero izango da ondorio bezala segurazki atzetik bestea egitea. Asertibo hontan baita ere oso interesgarria nola ikasten dugun ezetz esatea. Oso importantea da ikastea ezetz esatea, bai izatea bezala. Ezetz izatea, esatea errespetuakin eta baietz esatea errespetuakin izango da oreka bat egotea gure barruan. Esaten dizut gaur asteburu hontan ezin dizudala lagundu zure logela margotzen, ba nik aurretik banuen beste plan bat. Baina nahi baldin baduzu, hemendik 15 egun barru posible izango da. Orduan hau ere ikasten da poliki poliki posibilitatea baldin badu txigitan etxean bizitzen, ba, pertsonen aurrean azaltzea nire nortasun hori baietz edo ez ezakin. Eta helduaren ahultasunaren ondorio hauek izan daitezke horrelakoak, batzuk jarri ditut. Seme-alaba urruntzea bakardadean, esperimentazioa bizitzeko. Aber zer nahi dut esan honekin. Goratzen naiz, seme batek 18 urte zitula, esan omen zion bere amari, nola erosi zuen alkondara eta jertxe bat. Etorri zen etxera, erosita. Eta ama hori azarratu egin omen zen. Nola erosi duzu arropa hori ni bertan egon gabe zurekin dendan. Ume horrek, adibidea, adonski bere horrelako adibide asko bizi izan ditu ume horrek, dirudi, seme horrek ikusten do, amak ez diola usten bere nortasun hori aurrera ateratzen. Bere iritziak edo bere beharrak bere erara bizitzen. Eta orduan, ume horrek defentsa bezala zer egingo do inkonstienteki. Ba, seguraski, kasu hontan bezala, urrundu egingo da amarerengan. Berak ikusten dolako, amaren ondoan gelditu ezkero, amari dena entzun ezkero eta bere nahia betezkero, berak ez dola landuko heldutasuna. Berak bere estiloa, bizitzako estiloa,
dirudi amak nahi dola bere ondoan oraindik egotea. Badaude horrelako erlazioak. Erlazioak gertatzen dira, ama bat alargun denean, edo ama bat, edo aita bat daudenean bi elkarrekin ez dira ondo ulertzen, eta arduan seme edo alaba batekin, ba, komillas artean, eskondu egiten dira. Komillas artean. Eta seme horrek bizido pixka bat, ba, bere ama hori edo bere aita hori jartzen ari dela, ba, oso lotuta berarekin, eta bere nortasun hori azaltzen ez diola usten. Pentsa nora joan, noraino joan daitekeen horrelako jorrera bat, ba, mutiko horrek momentu honetan, esaterako ditu 36 urte, eta ikasitako defentsa hori urruntzea. Urruntze horrek esan nahi du, ba, agian, ba, bazkaltzea joaten naizela dena bukatu ondoren, eta gero, nik nire familia sortzen detenean, eta nire emaztea eta semekin bizitzen izenean, ez badu konstiente hori egiten, jarraitzen dut urruntzen. Eta pertsona hori etorri zitzaidan lehenko egunean esanez, Joseba, lagundu diazu, nik eskaintzen dut etxeko zukaldean, sentitzen deten kontrakoa. Nik nahi dut nire emazteakin bizi eta nire alabakin bizi. Baina ez dakiz zer gertatzen dan. Beti nago bronkan nire alaba, nire emaztea dago beti esanez, oain ere ohean zaude, oain ere telebistan zaude, oain ere zerbait egiten zaude gurekin egon gabe. Eta berak esaten zuen. Eta sinistu, Joseba, nik alderantzizkoa nahi dutela egin. Ni nahi dut egon nire emaztea eta nire alabakin. Hemen ikusten da, nola inkonsciente dagoen defentsa hori ikasia, eta de, bagoaz berriro adibide hartzea, jertxea eta alkondara erosita joan nintzen etxera, eta amak esan zian, ez, horrelako gauzak nire ondoan egin behar dituzu. Eta nik ez, hori ez nuen oso ondoan hartu. Nik 17-18 urte baditut, eta nik nahi dut, ja, nire gauzak nik egitea, eta nire erara. Eta nik asko maite zaitut ama, baina hori ez da posible nik zuri onartzea. Orduan, lehen esan dudan bezala, defentsa bezala urrundu egiten naiz, bakarrik egoteko eta nire erara bizitzeko, eta gero hori, konstiente egin gabe delako, daramat nire bizitza berrira. Beste ondorio bat. Gurasoei atsegin izatean gelditzen naiz, nire iritzia kanporatu gabe. Nola ez dut ikasi nire iritzia saltzen, orduan, gertatzen da, denok nahi dugu maitatuak sentitzea, eta denok nahi dugu, ba, goxo bizitzea. Orduan ze gelditzen zait, ba, gurasoen aurrean esate baterako, atsegin izaten, berari gustoko dituzten gauzak, nik ere onartzea, baina nire barrenean benetan ala bizi gabe. Eta hor geldituko da baita ere, ba, beno, ba, badakit zuk horrela pentsatzen duzu, eta nik agian esango, babai, ez baino, ez dut azalduko nire iritzia. Beti ikusi dudalako, nire iritziari ez diozuela eman, ba, behar duen garrantzia, eta bar, eta bar. Eta ja ez dut sinisten niregan nire pentsamentua baliogarri denik. Inoz ez bai duzue, galdetu nire iritzia zein zen. Noski, hemen ikasiko dugu malgotasun eza. Pentsamentu absolutista bihurtzen da, kontrastatu gabe garatu delako. Ez bainago ohituta nire iritzia azaltzen, zuekin kontrastatu. Eta orduan gertatzen da, ba, eta okaso asko ikusten ditugu gero pertsona helduak, zeiten dute heldutasunean. Ba, nire pentsamentu hau orain dut aukera esateko. Eta orduan aukera hori hau da. Nik horrela pentsatzen dut eta hau da berdaz absoluta. Eta hor gelditzen naiz. Zergatik, nagoelako konfiantzarezan irekiko. Eta malgotasunez ez bai dakit bizitzen. Ez bai dakit nola jokatu nire pentsamentua eta zure pentsamentu desberdinekin. Ez bai dakit hor fleksibilitatea jartzen. Ez bai dakit zure iritzia onartzen eta agian osatzen nirea. Azken fina esango luke, kontrastatzen iritzi hortan, ze interesgarria den, bakoitzak azaltzen dugula, zati bat, eta den artean egin dezakegula, ba, zerbait asko zere interesgarriagoa, ez da?
Ba, malgotasun hau ere ikusten dugu heldutasunean nola sortzen dut malgotasun eza honek nola sortzen duen ba, pentsamentu absolutista bat. Jartzen naiz zakarra, hau da nik esandakoa. Ta entzun izan ditugu askotan, nola esaten den etxeetan, badakizue aitaren iritzia dela, edo badakizue amaren iritzia dela. Komunikazio ezaren ondorioz, baita ere gurasoen mitifikazioa seme-alabari nortasun mugatuz. Mitifikazioa oso interesgarria da, 16 urtekin, ba, musikal taldea komitifikazioa, baina gelditzea gure gurasoen mitifikazio hortan, izango litzateke baita ere trabatua gelditzea gure prozesu evolutiboan. Orduan, izango nuke nolako importantzia duen baita ere, ikastea zure iritzia eta nere iritzia, eta bien arteko erlazioetan. Bestela, ikasi dut mitifikatzen beste pertsona, eta niregan zauria nola gelditzen dan, iruditzen beti gertatzen da, ni naizela bigarren mailakoa. Eta bestek, lehen aita edo ama zen, baina orain, hau sendatu gabe baldin badago, gelditzen da inkonstientiki niregan barneratua, ni dirudi bigarren mailakoa, edo nire iritzia ez dela zurea hain baliogarri. Eta hemen gertatzen dena da, ba noski niregan konfiantzaren eza, isiltzea, edo nire iritzia ez ematea, eta bizitzea baita ere, ba, zerbait bigarren mailakoa dela, eta ez interesgarria zurea bezain. Noski, hau gelditzen da, inkonstienteki guregan, ba, jaunda jabe nire nortasuna, hortik dihoa, horrela dihoa nire nortasuna, eta horrek izango ditu ondorioak beste erlazioetan, lanbidean, eta izango ditu erlazioa, ba, gizarte mailan, lagunen artean, eta noski, ba, lanpostuetan, gurekin dihoalako. Berriro niho, azaltzea, nola sendatu daiteke hau. Eta sendatze hau, izango litzateke, jartzea, konstiente egitea. Askotan erabiltzen dugu guk, ia izango nuke, barrolako gauzak beti, konstiente nola egiten dan. Jarri zaitez eskutiz bat idazten. Demagun behar detela, nola ikusi nuen nire aitak inoiz ez zidala galdetzen nire pentsamentua edo nire erabakia zein zen. Orduan, seguraski nire barrenean mina egongo da. Inoiz ez duzu behar izan nire iritzia entzutea. Eta hori oso interesgarria izan da, nik esaten dut, ondo gozaldu ondoren goiz batean jarri zaitez zure txeko txoko polit batean, eta jarritzazu argazki bat, orduko argazki bat. Eta jarritzaitez ikustea, nolako eskutitza idatziko zenioke amari, aitari, zure anaiari hori lantzeko. Eta eskutitotan saiatu bargara ateratzen guztia. Hor atera behar dira baita ere itzitsusiak baldin badozten ere barrenean. Hor garbitu beharra dago. Garbitze hortan, egingo dugu azaldu, hau esango nuke baita ere, ba, medikuntzan egiten dena, ezta, interbentzio batean egiten da, ireki eta zerbait atera behar baldin bada eta garbitu behar baldin bada, ondo garbitzea izango da, ezta? Eta hori egin beharra dugu baita ere. Eta hor, gero ikustiko ditugu, errudun sentimentuak eta horrela, askotan esaten entzuten dugu, baina jo, ama hil dago, ja ez dago hemen, edo aita ez dago hemen, nola jarriko naiz hori egiten. Eta nik askotan esaten dut, ama edo aita dagoen lekutik, oso pozik do, berak dagoen momentu ontan lekutik, eta dagoen eran, dakilako egiten naizialako zerbait zu sendatzeko eta zure bizitza askoz ere egokia izateko. Eta ez alderantziz, ematen do mintzen ari naiz, ematen do zerbait txarra egiten ari naiz. Ez, errealitatea ikusi behar dugu, eta errealitatea ikusita hortik saiatuko gara, eta hortik izango da irtenbide bat lantzeko gure zauri hori. Askotan asko kostatzea, osea batzutan daude hor errudun sentimentuak azaltzen dira, eta nola idatziko dut hau, ez naiz ausartzen, eta nola jarriko dut hau, nik askortan esate dut, eskutitza dela seiuri gabekoa.
ez bai da pertsonari azaltzeko eskutitz hori, baizik eta norbera garbitzeko eta orekatzeko. Orduan ez da beste imina egiteko. Eta gero, kasu askotan gertatzen da baita ere, pertsona batek hori landu duenean, dagoela kapazitateekin besteekin hitz egiteko. Demagun bere emaztea, bere zenarra, bere ama aita edo anai arreba. Eta orduan, ba, gogoratzen naiz oraindik, etorri zitzaidan neska bat, ba, esanez, ba, anai bat bera etxetik kanpoia zegoen, eta berak jazitun berro eta ama bost urte gutxi bera bera, eta anaia zegoen bizitzen, anai bakarrakin, bere gurasokin bizitzen. Eta berak esaten zidan, begira Joseba, nik bizitzan lan zen, ari naiz gauza pilo bat, nagoe voluntari bezala, egiten ari naiz nahiko gizarte mailan, nahiko gustora nago zer egiten ari naizen, baina arazo handia dut nire anaiarekin. Nire anaia etxera joaten naizenean, gurasoen etxera joaten naizenean bisita egitera, bera logelan sartzen da. Eta dirudi ez dola nirekin egon nahi. Anaia zituen, ba, 25 urte inguru horta. Eta berak nahi zuen berreskuratu anaia, eta nahi zuen harreman hori aldatu. Eta goratzen naiz, aipatzen niola, ba, ai, pixka bat hitz egiteko, nola joaten zen bere etxera, eta zer, nola, bere anaiak, bere bizitza pixka nola izan, nolakoa izan zen, eta bere anaiak gertatu zen, ba, bera erori zela droga munduan, baina batera egin zen. Egon zan proiektu honbren, lana egin zuen, eta momentu honetan zegoen aterata eta sendatuta. Eta bera zen, ba, nik esaten dut eredua Agustina de Aragon edo, emakume indartsua, baliogarria eta ematen do, ba, beno, inoiz ez dola negar egin. Eta noski, motiko hau sentitzen zen bere arreba etortzen zenean, bigarren mailan zegoela eta bere arreba zela, ba, bueno, kriston arreba zula. Eta berak ez dola zer ikusi libero ondoan. Eta orduan, motiko horrek horregatik egiten zuen, aldein, viene mi hermana super, ezta? Esaten zuen bezala. Neska honek, ikusita, landuta, gai guzti hauek, jarritzen bere benetan ikusiz berearen gan, bere ume hori ezela saltzen, bere afektibo, goin hitz egingo dugun horretaz, bere umetxo hori ez zola saltzen eta ez zola adierazten ez bere gurasoekiko eta ez bere anaiarekiko. Orduan azaltzen zen emakume gogorra bezala. Eta ez zon, bere anaiak ez zon ikusi nahi horrelako arreba bat. Eta bere anaiak eskapo intzon. Ba, oin ikusiko dugun bezala nola egin daiteken. Neska honek hasi zen bere emozioak utzi bizitzen, bere emozioak hori azaldu, adierazi, eta erlazio anai arreban erlazio hori dudarik gabe orduan bai jasotzen zuela gustora ben anaiak. Eta gaurko egunean, ba, erlazioa, ba, izu gainak askontan oso politia izan da, eta oso arpilo bat eskertu duan ahiak, eta oin harreman ederra dute. Horretarako, eta bagoa zartzea, umearen ahultasunaren ondorioak. Eta umearen ahultasunaren ondorioak, gure Euskal Herri honetan dugu asko hitz egiteko honetaz. Zenbat aldiz esan diguten, eta gehien bat gizasemei, ai, emozioek mesedez, zartu poltsikoan, hoi eta pertsona haula izatea eta gizasemea, ja, zer esanik. Eta manijo pixka bat aipatzea nolako mina, zelako kalte egindan pertsonarengan. Baita ere emakumeak, nik ezagutu ditut, emakume pile bat ezik eta izan dutela en el sistema matriarkal. Eta jaso dutela beramaren gandik, independente total, neskaten aurrera, aterazaten aurrera, eta negarrik ez dek egin behar, eta hori txorakeriak dira, eta benga, eta bizitza gogorra da, eta aurrera, eta sentimentuei, bueno, oiek, mesedez, ez dira gule familikoak. Nolako mina egin den, eta edo egin daiteken, edo egiten ari da baita ere, horrela jokatu ezkero. Noski, gure gurasoek ez dutela izan posibilitatea ere, horrelako kontemplaziorik izango nuke komillas artean. Baina ez dira kontemplazioak. Zorionez, gaurko egunean, gea kapaz ikusteko beharra dugula hori bizitzeko. Eta pertsona ez gehala primitibuak, pertsona ditugula ahalmen politiak. Aurreneko ahalmenak, eta esango nukerik, espiritualtasun munduan joan aurretik, lotu behar ditugu ondo, sentatu behar ditugu ondo, afektibo eta
intelektuak egun munduak. Bestela, jartzea beste maila batetan zaila da. Bueno, desoreka emozionala. Esan dugu orduan lehen, egokiena izango litzatekela, heldua eta umea, benetan orekatzea. Biek izatea protagonistak gure bizitzan. Eta orain bagoaz ikustea umea honi ezaionean eskaini bizitzea behar duen bezala. Kultura bezala jaso dute gure gurasoek, beraiek ez dute agian posibilitatea izan hau bizitzen, eta ume horiek bizi dute, eta beraiek eziketan baita ere azaltzen dute pentsatuz egokiena dela pertsonak, semealabek indartsuak ezitzea. Eta ume hau alde batera ustera, hau ez bai da altasuna besteik. Ni gaur nator esatea, hori dela izugarrizko kalte eta izugarrizko mina. Hau bai dela pertsona aula izatea. Eta gaur berriro proposatuko nuke pertsona integroa eta pertsona benetan orekatua hemen didijuala. Goazen bizitzea gure adimen intelektuala, goazen bizitzea gure adimen emozionala. Goazen ikastea, aurrena gure barrenean, konstiente eginez, gero hori besteikin harremanetan bizitzeko. Eta berriro noa, horrela ikasi, guazen banijoa ispiluan ikustea nere barruan zer dagoen. Noski badaude baita ere bikotze batzuk, hau ikasi dutenak biek eta biek saiatzen ari direla, eta lasai aski hitz egiten dute bakoitzak, bakoitzak beren zauritaz, eta hau da izugarrizko erlazio politia bikote batentzako. Hau da ja gauza elsumun delsumun. Bueno, desoreka emozionala, hirugarren orrialde izango litzateke. Desoreka emozionala, ez bai dugu emozioak adierazten ikasi. Txepelgeria, txorakeria, umea aula, umea ematen dugu gure familikoa ez dela, jasuz hau deku umea aula benetan. Hainbeste miserit, hainbeste traste, beti kontutan, beti baldu zerbait, oie oia ingabe, oie beste ingabe, beti zerbait, umea. Emozioak adierazten ahultasunarekin lotuta dagota, ahultasuna, aipatzen nuen bezala. Hola ikusten bai dugu gure seme alaba. Jasu, soñe badu, ez dakit zer, pentsatzen dola eta senditu dola, ez dakit zera metxe indola. Jasu, bat jun meo, ez da, gure pastakoa ez da bentzat. Horrelako gauzak zenbat entzun ditugu eta zenbat azaldu ditugu gure eziketa hortan. Harremanetan, pentsamentua jaun eta jabe bihurtzen da. Nik ikasi baitut nire gurasoek, baina hemen konfusioa handia sortzen da, askotan entzun izan dut, halako koherentzia bai zegoen diskurso mentalean nire aitaren gan, eta ematen ziala zera berak esandakoa munduko egi ederrena zela. Baina noski beti zen hain gogorra, eta hain sendoz betetan bere hitzak, baina inoiz ez bere afektibo munduri azalduz. Orduan, harremanetan pentsamentua jaun eta jabe bihurtzen da, eta jaun eta jabe bihurtzea da hemen jartzea heldua eta umea hemen gelditzea. Hau bai da ahultasuna, txorakeriak, umekeriak eta askotan entzundakoa emakumeen gauzak. Negar egitea eta bar eta bar. Identitate eskutatzen da, noski. Neri esaten maldiban haute, ezin dudala azaldu nire emozioak, ba seguraski gelditzen zaidala pertsona isila izatea, nerekin gelditzen naiz, pertsona ez ezaguna, noski, ino ez bai dakizue, ez nauz ezagutzen, zuek ez dakizue zein naizen ni. Kanpotik jakingo duzue, malaletxe dudala, edo ez dakizer, edo diru asko gastatzen dela, baina ez dakizue zer. Ez bai da etxe hontan posiblea saltzea sentitzen detena. Ematen duzue zue dirudi hori direla txorakeriak eta umekeriak. Pertsonak ez doi ikasiko eta pentsatuko du baita ere emozioak partekatzea, ba ez dela egokia, hori ez dela egiten, ni pentsatzen nuen, atzo arratsaldean entzuten nion gizon bati, nik uste nuen aita izatea dirua jartzea zela etxean. Eta horrela egin behi dut. Horrein dut mutiko bat 12 urtekoa eta neska 9 urtekoa, eta horrein konturatu naiz, banandu ondoren,
konturatu naiz, dirua besteik ez detela eskaini. Eta orain, etxetik kanpo nagoela, hasi naiz sufrimentuan. Eta nago oso gaizki. Eta beste emakume bat dut nire atzetik, baina nik ezin dut bizi beste emakumeekin. Ez bain nago nerekin ondo. Sentitzen naiz, esnatu naiz eta konturatu naiz, nire aitaren heziketa ez zela egokia. Nikoin, botatzen ditut faltan noski nire seme alabaik. Badakitagian bere amarekin ez gehala konponduko biok aita eta amak, baina nik ez du jokatu ondo aita bezala. Eta orain arte ez naiz konturatu. Orain konturatzen ari naiz, nola aita bat ez den dirua eskaini besteik. Eta 36 urtekin konturatzen ari da. Pentsatuz bere aitak egiten zuena, ba momentu hontan bera egiten ari dela eta esnatzen ari dela. Eta esaten zidan, Joseba, eskein joiz ez da egon etxean aita. Eta orain ere, ez du minutu bat nerekin egoteko. Eta berak, malkoak dariola azaltzen zuen, bere karta bidali nion idaztea aitari, ikusteko eta esnatzeko nolako errazio izan zuen, eta nolako errazioen eza izan, falta izan zen hor, emozio munduan, eta denpora, eta berak esaten zuen esken ere, eta ni pentsatzen nuen aita bezala ez nintzela gaizki jokatzen ari, dirua, jartzen bai nuen etxean, hortan ez bat zeon problemarik, baina denpora pentsatzen nuen ez nintzen konstiente hori egokia zenik, eta orain konturatzen ari naiz. Eta atzo lantzen ari egon ginen, ze importantia zuen momentu ondako sufrimentuak. Sufrimenturik gabe ez bai dago esnatzea. Gizon hori esnatzen ari da orain, etxetik kanpo dagoela, eta konturatzen ari da, bere sufrimentuaren ondorioz, berak zerbait gaizki egin duela baita ere. Eta orain ari da, azaltzen, berak bizizandakoa, orain berak moldatzeko eta hobetzeko erlazio hori. Ondorioak, horrelako pertsonari erakusten baldin badigute, emozio mundu hori ezin dugula azaldu, ba noski gelditzen gehala nahiko desorekatuak. Zenbat jende bizi da gaur horrela ere, pentsatuz sentitzen duen hiri ez dola leku bat azaltzeko. Seguraski, bueno, gure horretik ere apaitzak baino gehiago dakite gauza betaz, eta baita ere konfesionarioetan eta zenbat gauza entzun dituzten, ba seguraski askok eta askok ez zutelako beste lekurik ere horrelako gauzak azaltzeko. Ondorioak, zer gertatzen den emozio mundu hori bizi gabe egon baldima naiz. Horrela ezitu baldima naiz. Bultzatzen dira azaleko harremanak, baina azaleko harremanak zer dira aita, ama eta seme batengan. Errespetu beldurra. Errespetu beldurra, baina bata beste atzetik ez errespetua. Baizik eta errespetu beldurra, oso desberdina da. Azken finean, ez nauzu ezagutzen, eta nik ez zaituztet ezagutzen ere. Dakit, etxe honetan, pentsamentua. Aurrelein berra do, baina izaten dira, pentsamentuak ba eredu imperatibotan, ez da? Ba, aurrela da, hau egin beharra do, bizitzarlakoa da, gauzatela da, eta inoiz ez dago lekurik eseritzeko, ezateko nekatuan nagoela, edo itzein beharra dudala, edo gertatu zaidala gaur ikastolan, edo ausentitzen detela, edo beldurrau dudala, edo tabar, eta bar, eta bar. Ez da egokia emozioak eta desirak partekatzea. Ai, ze bi gai interesgarriak. Emozioak, jarri ditut bi emozio naturalak. Tristura, amorrua, inbidia, beldurra eta maitasuna. Zenbat aldiz, entzun dut, eta segurazki zuek ere bai, edo batzutan egin ere bai, tristuran ikusi dugunean seme alaba, bagian dirudi angustia gehiago sartzen zaiola aita eta amari, eta askotan gure irtenbidea da txiki parkera eramatea umea, tristura hori joteko. Ez bai digute erakutsi, tristura izango dela baita ere gure bizitzako bidean, momente batzuekin gurekin lagun. Gure ondona egongo dela, eta izango da dela bizitzaren sentimentu bat, sentimentu normala eta naturala.
zer gertatzen dago arratsaldean ez naizelako oso egoki. Ez naizelako, ez da gertatu den, gaur goizean jasnatu naiz, eta ez da gizela metxa egin deten, ez naiz goratzen, baina ez naiz esnatu oso ondo, eta daramat horrela egun osoa. Atzo ere egun nahiko berezia izan zen, gure ilargi betek horrekin. Eta benetan horrelako egunak izaten dira, denon dazkigu, gure bizitzan gertatu zaigulako, eta ze interesgarria ikastea ez dela ezer gertatzen, baniho tristurari uztea, barrenean sartzean, eta bizitzen. Eta ze gertatzen da, bihar beste egun bat etorriko da, eta utzi behar diot gaur gorratxaldei, ordua hoi tristuran bizitzen. Berdin amorruak irele bai, hauek oso interesgarria dira txikitatik umei erakustea. Umea etortzen zaigu ikastolatik eta saltzen digu ba, izan dola istilu bat, izan dola bronka handi bat bere lagunekin, eta etortzen da amorratua. Utzi behar digu ume horri baitare azaltzen zer gertatu zaion. Eta behar digu kontentzio pixka bat zer gertatu da. Goazen logelara. Utzi jozu amor hori bizitzen zure barrenean. Badazpare baita ere leioa irikiko dugu, poliki-poliki joan dezan amorro hori ere bai. Eta erakutsiko dugu umeari bizitzen amorro hori. Gertatzen bai da bizitzan, egoera daude emozio hori bizi behar duguna. Eta konflikto handi bat sortu baldi bada, bagian ba, umeari hitz egingo dugu ba, bihar bere laguna aitor horrekin hitz egin beharko dola, zer gertatu den gaur eta hitz egin beharko dutela. Baina utziko dugu baita ere, normaltasunean bizitzen. Askotan esan digute, hori ez dela bizi, sentitu behar, hori da txarrena. Ez tristura, ez amorroa, ez inbidia, ez beldurra eta ez maitasuna, sentitu ere ez mesedez. Eta noski, hori da pertsonaren aurka jotea. Zenbat aldiz baita ere, inbidiarekin. Horre goten dira esaldi batzuk, inbidia zana, la inbidia no existe, ez que la inbidia no seke, eta dinos kuantos, baina inbidia baita ere emozio natural bat da, maila batetan. Deno goratzen gara, gure anaizarrena ikusi baldema dugu, txirrinda gainean, eta gu gara indik ez dira, gure adinakin ez gara iristen, ba, ibiltzeko hortan, baina inbidia harra sentitu dugu, nire gustora ibilko nintzatak ez zubezela, inbidia hori normaltasunez bizi behar dugu. Baina ama batek edo aita batek azaltzen badu esanez, oin ere zu Joseba beti bezela inbidiak inzure nahiari, baina ze ume dugu hau, so de miseri eta hau da, ume gaiztoa benetan. Orduan, ume horri bai egiten zaiola, mina undia. Esanez, sentitzen zean ari zaren hori, ez da egokia. Begira ze, alde izango litzateke, ama edo aita batek, azaltzea zen ez, bueno, enbetik bi urtetara zupede adine izan dakoan, iritsiko zara baitare, eta horrein ibilizuena, bega, jun lasai mehin datuta. Normaltasunez, utzi umeari bizitzen sentitu duen hori. Asko eta asko entzun dut beldurrarekin, zenbat aldiz beldurra ez dela izan behar, beldurra isilduin behar dela eta gordein behar. Ba ez gauna. Beldurra bizin behar da dugunean, zertarako, utzi behar zaio lekua beldurrari eta zaio inbehar ateari intensiokin itxi ez hartzeko, orduan gu gelditzen baigara energiari gabe. Utzi behar zaio beldurrari zartzen, eta nire barruan baldin badago utzi zazu, eta goazen ikustea zer gertatu da nor. Pixka bat horri malgotasuna emateko eta poliki-poliki hori onartuz ateratzeko. Noski baita ere malditasuna. Maitasuna azaltzeko sentitzen detena, amonaren zorionak bizitzeko, joan naiz goxo eta gustora amonarekin partekatzea bere eguna, oso ondo pasatu dugu, eraman diogu oparia, eta abestu dugu, eta hori gero konpartitu baita ere gure etxean, eta umeari utzi bizitzen eta hori bere bihotza sentitu delako, eta adierazi nahi delako, hori ere emozio interesgarria, eta askotan, esan digutena baita ere, dirudi, ez bai diot inoiz aitari hori ikusi egin, ama zure zorionetan egiten, eta orduan, ba, omentzako zailagoa da, edo pentsatzen doagian, zerbait egokia ez dela egiten ari. Horrentz ezango nuke gure desirak eta gure
dezirak baita ere hor dozte, gure umeak, baditu gure dezirak. Ai, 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 dezira horiek ez daudenean ados gure gurasoekin. Hor, gertatzen da zerbait gogorra. Zemat aldiz entzun izan dut, Joseba, nire dezirak nire amarentzat txorakeri hautsak ziren. Txorakeri hutsak eta horrek ekarriko digu gero bizitzea, errudun sentitzea. Zemat aldiz gure gizarte hontan entzuten da errudun hitza. Erruduna sentitzen naiz, edo erruduna zea. Askotan zea, ez da? Desirak, eta adibide bat jarriko dut oso aber saiatzen naiz argitzen. Dut gizon bat, ba, gutxi gora bera 18-20 urte eta arte hortan, bere bera eta bere bi arreba zituztenean, bere amak kobratu omen zuen, edo jaso omen zuen erentzi bat. Eta omen zen dirutxo bat, nahiko ederra, seme hoiei banatzeko. Bi alaba hoiek esan omen zien amari, bueno, ba, diru hau gordeko dugu, plangintza bat egiteko, etxe bizitza bat erosteko, ba, gure etorkizunerako. Eta ama hori, andere ino dena, oso gustora gelditu zen bere alaben, ba, irten bide diru horrekin proposatutako ez da. Baina, azaldu zen gure trakats mutikoa. 18 urte zitun, eta amari esan zion, ama, badakizu, nola gustatzen zaidan eri itsasoa, buzeatzea, eta nire asmoa benetan, izango litzateke, beleroa, belero bat erostera, hemendik urte batzuetara. Ama horrek, esan omen zion, antes por encima de mi cadáver. Motiko horrek, bueno, ba, kontuz adibide hartuz, esanez, desira hogazen adibide hartzea pertsonak sentitzen duena. Eta niri gustat, nik nahi baldin badut hori egitea, ba, bueno, inori ez diot dirua eskatzen edo tal, eta orduan ni bete behar dut, orduan. Begira zer zor dezaken hor, edo zer zortu zen hor. Motiko horrek noski, amak esan zon, bueno, ikusten dutelako burutxori zehalako, mani gordeko du diru hori. Eta fundamentuko gizona ikusten detenean bihurtzen zehala, badiru hori emango izut. Bitartean, nie bereros, nio txoko hartoz. Mutiko horrek ikasi zuen bere dezirak ez dirala egokiak, eta ikasi zuen baita ere errudun sentitzen. Beraren gatik ama ez zion zorion txu bere pertsonarekin. Amaren gustoko beleroa ezen, eta bera sentitzen zen ama horrekin ez dela zorion txu, eta bera orduan errudun sentitzen zen. Horretarako, gertatzen dana, pertsona bat errudun sentitzen denean, lehen gonen zunuen, pertsona bati, besoa falta zitzaiona, eta ama triste ikusi omen du bere bizitza osoan. Ama sentitzen da errudun, bere semea ez delako jaio, bi besokin. Eta gero, umek esaten dio, ama, ni gaizki sentitzen naiz, errudun sentitzen naiz, zu triste zaudelako, ikusten zaitu triste, eta zu sentitzen dezulako, ba, nire beso falta hau, zure errudun zehala, eta nik orain pentsatzen dut, ni jaio ez banintz, zu zorion txu izango zinela. Orduan begira nola egin daitezken gauzak ez baditugu hitz egiten, ez badugu azaltzen emozionalki, ba, ni oso gustora nago, denok bezala, bueno, nahiko genuke, ba, denok oso argiak izatea, oso inteligenteak izatea, baina bizitzako errealitatea ez da hori. Bizitzako errealitatea da aurrena onartzea geana. Onartzen, eta guraso batek baita ere, onartu behar dugu gure semea, onartu behar dugun bezala gure akatsak eta gure pertsona. Eta hemen kontu zibilar dugu errudun munduakin, zati benetan egin daiteke kalte handi. Begira jarraitzen dut lehengo adibidekin. Motiko honek bere desira ez daudenean ados bere amarekin, errudun horrek ondorioak zeintzu dira. Errudun horren hoien ondorioak dira
nik zerbait nere desira egiten detenean, jarri behar dut bizitzan traba bat. A ber, nola errudun zetitzen naiz, nere desira ez dela egokia nere amarentzat, orduan nik nere barrenean gelditzen da inkonstienteki, ba nere desirak egiten denean, ba ez naizela merezedor de ello, baiz amari mine egiten diolako. Orduan, zerbait politia egiten detenean, jarri behar ditut trabak bidean. Zer dira traba bide horiek? Ba, traba bide horiek dira, ba, denok ezagutzen ditugun disfuntzioak, esate baterako, TOC edo, trastornos obsesivos, compulsivos, esate baterako, nik esate baterako oso gustora nago hemen, zuekin eta egiten nahi ez niri gustatzen zaidana, eta psikologi mundua gustatzen zait, eta gaina gau arratsaldean ona zerbait azaltzea etortzen naiz, eta nago oso gustora, oso gustora. Baina errudun sentitzen baldima naiz, zerbait konstiente eta sentatu gabe baldima dut, agian, ba, hasi horretik hasiko naiz, konpulsiokin agian, ba, beharko dut perfekzionismoa egin, papera denak egon behar dira, eta baita ere hau, eta seguraski hau hemen ez, baizik eta hau hemen, eta hau hemen, eta begirat motiko nizte gertatzen zitzaion. Bere aitak erabaki zuen koneju batzuk untxiak erostera, eta bere gustatzen zitzaion pile bat. Eta ordan aitak esan zion. Ba begira, zu izango zean mendik aurrera, egin behar dezuna konejuei janaria eman, talikoa. Bera hori oso gustokoa zuelako, jotzen zenean baratzara eta kaiolara joaten zenean, janaria banatzea, esaten dit, nola gutxienez 8-10 aldiz behartzola begiratu, aber, kazuela guztietan jarrita zuen janaria. Atea itxi ondoren bere buruan jartzen zen. Ai, ba, ez dakit, ba, segurazki hemen gutxio jarriet, berriro ireki eta berriro behitu. Gero, ez dakit ondo itxi deten eta berriro jun, azken finean zer dago, inkonstienteki jarri behitu trabas para amargarme la vida, ez bai du sentitzen, merezi dudala, nere desirak bizitzea. Bueno, ez gut gehiagin daitare liatu, zati dira gauza banaiko kontu da biltzeko. Noski, afetibo mundua ez badut ikasi azaltzen, gertatuko da intimitatea zaila egingo zait. Eta sortuko dira intimitate gabeko harremanak. Eta orduan, ba horrek izango ditu ondorio haundik. Ez bakarrik bikote munduan, baizik eta harremanetan munduan, erlazio intimoetan buruan, adiskietasun hortan, ba, denok ezagutzen dugun bezala, ba, pertsonak ez dakigula zertxore beraietaz. Lehen gon, gizon batek ezaten zidan, jo, enteratu gea, langabezian dagoela gure kuadrilako bat, egunero beraiekin poteatzen gabiltza eta 8 hilabete da, omen dabil, darama langabezian. Eta azken finean, ba, bueno, zan edu, ba, bueno, ba, daudela, harreman batzuk, ba, ez dakigula ezertxo ere pertsona horretaz. Eta egun guztian agien egitzen egin gara, baina, zertaz, ez da? Bueno, nik gaur nire asmoa da, saiatzea pixka bat esnatzen, eta zerbait baliogarria baldima zaizue, ba, nolako importantea den, bakoitza sentitzeko, berarekiko, bere heldua eta bere umea zainduz, bere emozioak bizi, bere kapazitate intelektuala eta eskuko kapazitateak bizi, eta horrela azaltzea bestearekiko, harremanetan. Ni oitu baldima naiz bizitzen nire barreneko ba, errealitate hori, ez naiz egongo hain beste nire alaba, nire emazteak, beste nola jokatzen duten, baizik eta egongo naiz beraiekin sortzen diren konfliktuetan begiratuz baita ere eta onartuz baita ere eta esanez, ba bai, arrazoia duzu. Hemen horrela sentitu naiz eta orduan horrelatik jokatu dut, horrelako era egoki ez den hortan. Eta jarriko naiz pixka bat baita ere ikusten, bestei baita ere exigituz, beraiek ere behitzeko noski, baino jarriko naiz askoz ere egokiago erlazio aldaketa eta konfliktoen sortzen hortan.
Eta bukatzeko konfliktuari buruz esango nuke, nik ez diot beldurra konfliktuari. Konfliktua sortzen dira harreman guztietan, konfliktua da bizitzea erlazioan. Baina ez konfliktua, beldurra diot, konfliktuak ez ditugunean jartzen, lantzen eta konpontzen. Horri bai dio dela beldurra. Baina ikustea eta ikastea konfliktu horiek mai gainean jartzean eta bakoitzak ikusiz bere aldetik nola sortu den zati bat eta beste bestea, hortik ez dobit konfliktua beldurra ematen. Baina horretarako pixka bat azaltzen dizudan hau, ba oso interesgarria da, ba begiratzea eta kontziente egitea, ba agian gure zauri horiek zeintzuk izan daitezken. Eta nire aldetik hemen utziko nuke zuen galderari jartzen. Sondo, eskerrik asko. Osea. Bueno, ba entzun ditugu entzunak, hor materialki ere badugu hemen eskematxoa jarraitu dugu. Eta esan dudan bezala, orain denon artean da pixka bat txanda, ordu erditxo honetan, ahal posible den, nahi da ez dute horri txiki horietan idatzi, galdera, gogoeta, usnarketa, erraixo egiten bazaizue, edo besoa jaso eta emango dizute txanda, eta elkarrizketa egiteko bidean aber jartzen geran, nahi da ez dute Josebari galdetuz, edo bakoitzaren gogoetak eginez, elkarrekin gehiago usnartuz. Hauxe da azmoa. Haber, bai, hortxe, hor mikrofonoa daude eta pasatu mesedez mikrofonoa, torrela ba denoko betu. Arratsaldeon, por favor, le voy a pedir un favor de dos o tres minutos que me lo traduzca en castellano. Eskerrik asko. Bueno, eske gure saio hau euskerazkoa da. Euskeraz egiten dugu, ezta? Bueno, no sé si se puede traducir en dos o tres minutos, baina euskeraz egiten dugu, nahita egiten dugu euskeraz, eta hori xe da, eskemak lagunduko dizu agian jarraitzen. Hola xe da bixkat gure hemengo honen antolamentua, markatu, baina... Bai, gainera, medio minuto diría que es un poco complicado hacer el esquema del esquema en este momento y creo que sería poco valioso además para ti. Entonces creo que también tienes que comprender un poco esa situación. No, de barca, tú no. Vale, vale. Oso ondo egin duzu azaltzea. Gero alba da, nahi badezu pixkat egon bukaeran da. Javierrek esango izu berderaz, oso ondo itzegin duzu erderaz. Nahi badezu, eta si quieres esperas un poco después. Bueno, oso ondo. Aber ba, guazen aurrera, norbait zerbait hola zuzenean nahi badu, edo idatzi bestela, arraixago ingo zaizu eta batzuei. Ba, badago bat, oso ondo. Aber, begira, azkenean esan duzu konfliktoari ez diozula bildurrik, ez? Ba, nik asko. Abai. Eta konfliktua sortzen denean, ba, normalean, ba, konfliktua ez da eztabaidatzen. Horri diot di beldurra. Ba, hori, ba, gustatuko litzaidake, ader pixka eta salduko zenon, ba, konflikto hori nola bideratu beharko litzatekeen. Eskerrik asko. Zurim. Ba, nik aipatu dut horrela pixka bat esmatzeko baita ere, ba, konfliktuari ez dio dala beldurri. Konfliktua da, harremanetan sortuko den zerbait. Ez da posible, zuetani jaiogea, etxe desberdinean, aita eta ama desberdinak, eta gure eziketa zeharo desberdinak seguraski izan dela, eta egoera ere bai. Orduan, normala izango da zuetani baldima gaude, egunero bi ordu elkarrekin, ba adostasunez gauza asko ez eukitzea, agian ez izatea, edo agian asko ados izatea. Baina hori importantea, orduan zer da? Aber, aurrena, konfliktua ez lotu azerrakin. Zenbat aldiz ikusi dudan, bostan aiarreba, bueno, bostan aiarreba ez beti, baina adibide bat, bostan aiarreba ikusi ditut, ba, elkartzen direla urtearen bi aldiz, eta, bueno, azken zian konfliktua da ber, denak nahi dute ordaindu, poteatzea eta bazkari eta ez da gizar. Eta beldurra diote konfliktua sortzea, ez ez den logoazen jartzea tal. Ordan, hor ikusten dugu familia hortan ume horiek ez dute ikasi. Ume horiek ez dute ikasi konfliktua, eta da hori, etxen zenbat aldiz entzun dugu baita ere,
expresioa por la paz una Ave María. Baina por la paz una Ave María no hay paz. Que la Ave María no es tonta. Orduan, nik esango nuke konfliktoekin zerra importantea. Ohituta egotea, ispiluan begiratzea. Eta baita ere, bakoitza dugu. Ni badaki segurazki konflikto gehiago izango ditudala hitz egiteagatik, isiltzeagatik baino. Joseba Urkiola da hori. Orduan, baita ere, jakin beharko du batzutan, hitz egiterakoan, baita ere, segurazki, esan detela zerbait, agian ez zegoela, edo agian bementzia hundikin esan dudala, edo agian ez da gizero, orduan, nik ezagutzen dut baita ere, nahi dut ezagutu, edo saiatzen ari naiz ezagutzen ere pertsona. Orduan, nera nahiarekin sortutakoan konfliktua, baita ere saiatuko naiz ikusten nere zatia nondik joan daiteken, eta berari noski galdetuko dio, eta ber, nola bizi izan duzunzuk orain ezaten naizean hori? Neri zetatako nera nahiak ezaten dit, bueno, pasa gaitezen beste gai batera, dejamos la parte afectiva y emocional, bale, Joseba? A sus órdenes, mi querido hermano. Ordan, nik ere, baita ere, ikasi behar dut, beste gai batzuei lekua usten. Ordan, hori ere, importantea izango da, konfliktua sortzeko, bestela, gerta daiteke, jo, nire gaiak zen dezake, eske me aburro soberanamente kontigo. Ez bai, nire gaiak ez bai da zurea, hola, nire gaiak beste batzu dira. Orduan, hor baita ere, onartu beharko ditugu, bakoitzak, malgotasunez, ikusiz, biok behar degula, gauzetaz hitz egitea, eta ikuspegi desberdinetaz. Nena ipatzen nuen baita ere, pentsamentu absolutistak nola sortzen diren, eta pentsamentu absolutistak baita ere sortzen diren, ohitura ez degunean gure pentsamendua partekatzea. Ni ez bain dago ohituta, nire iritzia azaltzen orduan gertatzen da, aita naizenean, ontsi ikusiko naute hemen, nik esan dakoa horrela izan beharko bentzat. Eta hemen ez dut inorren entzun, ez da pentsamendua entzun beharrik. Nerekin nahikoa bai da. Hor dago baita ere, nolako mina egindan, malgotasuna ez delako nere eziketan egon. Ordan, konfliktua sortzen da aurrena. Ezin dugu egin konfliktua dela sinonimoa azerretzeekin. Azerretzea ez da, azerretzea da, ez hitz egitea, ez konfiantza izatea, ez azaltzea norberaren gan. Eta fleksibilitatea sortzen da, noski, onartuz besten iritzia desberdina, eta ikusi baita ere zenbat eta zenbat kasutan, besten iritziakin nerea osatu egiten dela. Eta ni askoz ere gustoa sentitzen naizela, hori jasota indartu egiten delako nere pentsamentua, zure iritzia, zure pertsona desberdinakin, esan dituzulako eta mai gainean jarrituzulako variable batzuk, ezaugarri batzuk, nik agian hain kontutan ez ditudanak. Pixka bat hortik esan dituzuka. Zondo. Gehiago, besoa, altxatuta. Idatzi ere. Bueno, ni tartean, hemen niretzat apuntatu dut eta Josebari galdetuz, bueno, agian balioko du, ez? Ni jaso duten inean, adimen intelektuala, gehi adimen emozionala, orekatu, hori da bizitzaren sekretua, Nikola apuntatu dut, niretzako, ez da, orekea hortan. Baina, uste dut, garrantziazko eman diozula, gehien bat, familia eta guraso hori loturik, baina, eziketari, nola ezitua garen. Familia, baina familia bakarrik ez, ingurua, eskola, eliza, bueno, hala, gure kontestoak, ez da, abar da bar. Beraz, eziketaren garrantzia, ez da? Horeka hau bilatzeko eta horeka hortan bizitzeko ere, ez da? Horban, hortara, bentsatu ez, bueno, ez da git, hemen hola esatei badaukagu, baina zer baliotan uste duzu gehien bat ezitu beharko genukela gaur egun? Zer balioetan ezitu, ez da? Edo zer emoziotan ezitu? Positiboki, bai, arazoa, konfliktoak, baina, vamos, ara. Eziketa hezkuntza oso importantea da, kontestu honetan, baina ez edozein eziketa, edozein hezkuntza, ez da? Zer balioetan eta zer emoziotan, beraz, zure ditziz? Beno, nik emozioatik hasita, iruditzen zaite oso puntu interesgarria dela. Gainera esango nuke, nola indartzen garen, beldurari usten gure barruan
egoten dagoenean. Nola indartzen garen amorrua, noski, amorru bat da ez beste ikalte egiteko, amorru bat, esan genuke, kontrol batetan. Nola indartzen garen tristurari lekua utziz dagoenean? Eta gero, ba, posibilitatea tristura hori ba, baldin badugu, posibilea baita ere konpartitzeko besteekin. Hauek izango dituzke direla oinarriak eziketan utzien behar diogula gure semeai bizitzen. Eta hau bai ikusi detela pilo bat ukatzen. Berehala egiten dugula berriro hau jarri gure ume hori aula dela. Ez bizitza gogorra da, aurrera egin behar diozu, eta utzizazu alde batera bildurroiek eta ahultasunoiek eta benga ikasi eta atera behatzi bat, eta tal. Zate baterako baita ere, hor esango nuke, baloreak epatu duzu, ze importantea den eta askotan ikusten dugu. Eta bueno, hemen helduek nahiko egune, larunbatero edo igandero edo jagorko egunean egunero ba hola jartzen dugu. Azken finean futbola ikusita zer da importantea? Irabaztea, ezta? Nola edo ala, irabazin dugu entzat. Bueno, horrean jotio beste ajunda klinikara eta beste ez dakit zer, baina irabazin dugu. Azken finean, ze azaltzen ari gara baita ere? Esango luke, nola esaten ez da zenteke esfortzua, hobeto zen da? Saiatzea. Pertsonari, batzutan ahaztu egiten gara, gure umea saiatu egin dela. Eta gure ume horrek, akian, demagun, denok gea, nik esaten dut beti, denok geala oso kapaz, gauza batzuk oso ondo egiteko. Eta geno gehala oso aulak besta batzuk egiteko. Zuek ez nahi zuen eri ikusi, taladro baten inguruan eta erraminta inguruan baita ere. Edo kotxe bat konpontzeko inguruan, hobe ez ikustea. Orduan esango nuke, ze importante den baita ere, ezagutzea, ba, non gehan baliogarri, ez besteak ukatzeko eta ez saiatzeko, baina bueno, baita ere ikusi nondik nora joan daiteken nire baliogarritasun horiek. Baina ze importantea den baita ere, Joseba ez bada oso egokia literaturan, baina asteburua etxean geldituta, asterketa astelenean zelako, eta bost bat atera delako, seguraski beharko etela nire gurasoek hori txalotzea, matematikan 9 bat aterata. Matematika erraixa egiten baizalako, eta seguraski agian asteburuan ez naiz gelditu. Nahiko ondo dominatzen dudalako matematika, eta nahiko txukun nabil, eta hori 9 bat atera dut. Baina bai benetan literatuko bost hori benetan gustua etela. Saiatu nintzen, asteburua gelditu nintzen, eta 5 bat atera dut. Eta askotan, hau bihurtzen da, ezik eta hortan, eta literaturan 5 bat gezurra dirudi, haute kalperra galanta. Eta hori oso dezegokia da. Nik ikusten dut ze importanteaz den baita ere saiatze hori. Saiatze hortan eta balorazio egoki hortan baita ere oinarritzen da, eta askotan ikusi izan dugu, lapurtzea nondi datorren baita ere. Nondik egon daiteke baita ere ezaugarri bat. Eta ezaugarri bat izan daiteke nire amatxok beti parra egin dizkit nik egindako guztiari. Beti izan naiz el niño de los ojitos de mi amatxo eta beti oso gaizki oitu nau, beti bait txalokatzen zidan nik egindakoekin. Orduan, saiatu naiz, ez saiatzen, beti bainuen amaren baimena eta amaren txaloa, eta orduan ikasi egin dut, ba benetan, zoriontsu izaten komillas artean, gutxi egin da, beti txaloa zegoen, beti neukan postrea, orduan baita ere hori gero, gizartera joaten naizenean, horrela ohituta egongo naiz, eta barnera, nire barrenean horrelako ohiturak egongo dira. Eta seguraski, ba, dugu momentu honetan, ba, gauza erresena zer da, ba, Xabierri eskua sartzea poltsikoan eta kartera harrapatzea, esfortzu txikia, pixka bat da, manitas izatea, ezta? Orduan, horrelako gauzak ere, horrela ikasi daiteke. Nolako ze importantea den, ze balore izan dan baita ere umea ezagutzea. Eta ume hori ezagutze hortan baita ere ikusi behar dugu, nolako ba,
eta beste bat ezen muruke baita ere, eta ingelesan, 9 baldin bada ume hori, eta 5 bat atzeratzen baldin bado, horre egin behar zaio baita ere, hitz egin eta berarekin. Nola 5 bat izatea eta 4 bat izan da. Hau izan daiteke baita ere, parabola de los talentos, ez da? Nola 5 eman eta 10 atera, hori izango litzateke saiatzea benetan, ez da? Baina agian 10 izatea eta lortzea 5, ba umeari ez zaio hor postre jarri behar, edo ez nuke izango zigorra baizik eta hitz egitea urrengorako aldaketa sortzeko. Bueno, a ber ba, hementxe bai, mesedez, mikrofonoa ekarri eta, ba, mikrofonoa hartzazu mesedez, eta hola ba, denok, zungo du. Esker, bai. Ez, nire nahi nuke jakin askotan motibatzeko umea hiri baitzen diogu bai hori, ba, goizio ondo jandezu, da jo, txalo eta ez dakizet. Nahiko nuke jakin zen neurritaraino inbehar dan hori. Osea, ez da beti egin behar, ez? Atxalotu. Atxalotu, o, esan, ze ondo egin dezun hau, ze ondo egin dezun bestea. A ber, bai. Bueno, jaso behar dugu, ba, nire gure gurasoek gustora daudela guk ondo egindakoekin. Baita ere, horrek eskua ematen du, eta eskubidea baita ere, egokia eziketa izateko, ba, baita ere, berdin-berdin esango dizkizu gauza ederrak, baina badakit baita ere nire gurasoek esango diatela azarre daudenean erekin zerbait gaizki egin dudalako. Ordan horretze dago baita ere, oreka bat umeengan, umeek ikusten du baita ere errealitatea eziketan, ikusten du maitatua ondo egina dagoenean zerbait, maitatu izango dela, eta hori adierazi egingo dela, hitz egingo dugula baita ere, nola posten garen, hau nola landuzun, nola saiatu zean eta nola landuzun. Hori esan beharra dago. Bestela egongo ginake, emozional mundua ukatu egiten dugulako. Zenbat aldiz entzun dugu, denak atera ditut eta begira, Josuz, ez altzen zure lana ba. Edo zenbat aldiz entzun dugu, 8 bat atera dut, 8 bat, eta bizi kate bat bezala. Eta zenbat aldiz entzun dut, inoiz ez zen nahiko nire aitarentzat. Eta bizitza osoa izan da nire aitaren aurpegia beti kabreatuta. Inoiz ez da zer egin eta ez inoiz ez bete nire aita. Eta beti izan da, eta ka horrek hitz bat ahaztu intzait, bueno, bat bentzat. Eta hori izan da, eramango gaitu al mundo del perfeccionismo. Perfekto izatea, patologia total. Baina nolazuk inoiz ez diazu adierazten gustora zaudenik, eta 8 bat atera dut, eta horrengoan 9 bat, eta orduan ere 10 nola dagoen, eta segurazki 10 izan da, Josuz, zule lana esaltzen ba, orduan zekatatzen da, zertaz nola ezitzen nahi zen, bizitzan jarriko naiz perfecto izaten, perfecto sinonimo di inaguantable, jarriko naiz. Azken finean beharko dutena, baina konoski, perfecto horrena nerekiko, gero segurazki hori baita ere exigitu egingo dut, baina horrena nerekiko, eta egongo da nerekiko desoreka bat beti perfektu izan beharrean. Eta egongo da, ontxe bertan ez da, detan dere nio bat esaten dit, jo, aurrena ez dut onartzen ze korputzan nagoen zartuta. Eta gero, kao, doa alako ansiedadea, inoiz ez diote, eta emakume oso azkarra da, eta inoiz ez diote ba, txalotu ondo egindako gauzak. Eta beti dago bere aitari, eta eskonduta dago, eta bere aitari aurte batzu ditu, eta bere etxetik kanpo bizi da, eta dena, baina bere aita bazkaltzera juten direnean, eta aita inoiz ez dio begiratzu bajaten goxo, gustora dagoela. Eta kau, eta lanpa bat da, zatik gero aita horrek, farda de hija lagunen artean de mucho cuidado. Baina bere alabari inoiz ez dio azaldu aurpegira, ze gustora nago, eta nago, zorionak landuz dugu, oposaketak lortu, eta bueno, Josuz, zer da, bezaltzen bazure lana. Orduan, txalotu bai, ez tontotu umea. Hemen baita ere, agian beste gai bat politia da emoziokin, gehiegi babestearen ondorioak, hemen jarriko dituzke baita ere, gehiegi babestearen ondorioak nolako kalte ekartzen ditun. Eta ume bati gehiegi babestuta ere, azken finean, tontotu egiten dugu. La casa la paradera, gara hartzaldean izan du nik emakume bat, detzen niola. Eta ematen du, la jeidiana.
ai, Jesus dena polita da munduan, ai, ez dakiz zenoz doantos, eta ez dago pres errealitateari aurrera aitiko. Horrere bai. Eta baita ere beste zerbait oso importantea, deitzen dioguna, gehiegi implikatzea emozionalki. Adibidea jartzean, hijo. Etortzen da gure semea, eskolatik, eta esan do. Eta azaltzen digu, matematikan lau bat. Matematikan lau bat, bazkaltzeko ginen, eta matematikan lau bat. Matematikan lau bat, bani jointxoera. Juntzaito intxestomago itxizait, juntzait jateko gogoa, eta ni bentsat bani jo erretiratzea txista bani jo. Eta gure ama hori, oheraz junda, gure eta siloira, eta resultak ebekedo komintu solo. Eta nire barruan, inkonstientik bentsat, gertatzen da zerbait dakiguna. Ume horrek esaten du, Josus, Maria eta Jose. Ezak ero esaten dute nire gurasoe direla la identifikazion del niño. Beraiek direla zutabeak, nire zutabeak. Eta ointxe bertan, horrelako notizia bat, eta plin, bie bomba, erori dira. Bai identifikazion dela letxe. Hori izango balitz zubi bat, kalkia bat por ese bial, ez da? Orduan, hor baitaren nola egokitu hori. Eta zein importante dun egokitasun hori nola? Ba, ber, nola jokatu zatatego adibide hortan? Ba, ume hori dator, azaltzen do bere matematikan lau hori dula, eta demagun amak esaten dola, lau bat zu matematikan zer hartatu da ba. Bueno, ama eske, bueno, bakizu zer, bazkaltzeko gaude, bazkaldu bingo dugu, eta bazkaldu ondaren, ni pixka bat eskantzatuko dut, eta bostetan zuketetarik itzeingo dugu. Eta nik ez, neri ez zait izten, estomagua, bazkaldu egiten dut, no se vaya pensar el niño que yo me voy a caer por el sistema de su vagueza, de esate baterako, eta orduan nik ze jarraitzen dut. Jarraitzen identifikazio pertsona bezala baita ere. Ez naiz aula pertsona jartzen hor baizik eta hor jarraitu egiten dut. Jarraitzen dugu gure eguneroko programarrekin eta gero bai bagoaz horretaz hitz egitea. Eta zuketani hitz egingo dugu edo aitarekin hirurok ze gertatu den eta ikusiko dugu asteburu hontan zer egin behar dena astelenean baldin baduzu errekuperazio. Orduan, hor dago, ba betikoa, ez estremuak inoiz ez dira egokiak. Osea, azken finean, emozioak ere ez bizi, edo azken finean, pasarnos emozionalmente, ba baita ere, gerta daiteke, esaten nahi naizonekin, ematen du gurasoek ez dugula gure bizitza. Eta gaudela, besteen bizitza bizitzen, eta hori bai dela oso gorra. Niri gustatu zitzaidan pilo bat, parabola de larun bata pertsonarentzata, ez pertsona larun baterako. El sábado se hizo para el hombre y no el hombre para el sábado. Dena da guretzat pertsona izateko. Eta hor zaindu behar dugu gure pertsona, eta nure nortasun hori landu behar dugu. Azken finean hor azaldu delako gure ezik eta politena, gure maitasun politena, eta azalpena gure pertsonarena, eta harremanen erlaziona. Bai. Ze une? Ah, noskin hori, bai, jarraitzen dugu bazkaltzen, hombre, ni barruan daramat. Gero. Bai. Bueno, guazen bazkaltzea. Guazen bazkaltzea, eta baina ez gazbezati. Bestela con el 4, nos pueden salir tiros por ahí, Eta makarroia gaten daitezke. Ba, oin bazkaldu egin behar dut, eta bazkaltzeko momentua da, eta horri utzi behar zaio bere momentua. Importantea bai da baita ere, bazkaltzea egokitasun batetan. Eta gero egongo da denpora bat, eta gero ez zuaz pelikula ikustea, Lauretan edo bostetan gelditu gea honetaz hitz egiteko. Eta hor bai jarri behar dela, ondo kontentzioa eta ondo mugatua gauzak. Zondo. Anatzean badago norbaitek eskatu du. Bai, ni galdetu nahi nun, pixkat idea generalagoa da. Familietako eziketak edo estiloak, estie berdinean, jebintzat ezautu ditut bi oso diferenteak. Gure garaikoak, ni bizi izan dudara. Orduan, atxek, ondo aitzen alda? Bai. Orduan, atxe esan zentroa. Atxek esaten zuna, seme alabak inbehar genuen, esan behar genuen, inbehar genuen, ezin genion erantzun, era hortara. Etxeko zati honenak eta leku honena behantzat, eta pixkat, era hort, esageratuta pixkat, etxe guztietan ezan, hainbeste izango, baina generalian, hori zan, atxe zan etxeko nausia. Eta oain, nire ere bizitzen dut, eta ikusten dut, nire inguruan,
bueno, familia zero diferentea da. Oin fregadera naita. Oain agintzen dute semealabak. Gurasok ez dut agintzen. Posible badut. Nik ez dut ezautu, baina jo dikutan, ez dakit nun irakurri dut, jota dana itxeremendi gurasoei semealabak. Semealabak gehiago agintzen dutela. Ta, hori nik ezautu rein dut. Semealaba batzuk dominatuta dauzkete gurasok. Eta, ni, bueno, askotan esan dut horreko ipurdiko hundi batekin bere garaian, asko hobeto... Aitari edo, zeni. Hobeto izango litzake. Ordu nik nire galdera da, estremo batetik beste estremora pasagea, hor zen zer izango litzake... Ez maila hortan bakarri, bai, bueno, hori ala da. Ez maila, a ber, lehen aipatu duzu eta esan duzu oso ondo, hori agian ez zan, adibidea jarri duzuna, familia askotan ez zan estremo bat, zan errealitate bat. Eta errealitate hortan, ba, pentsa zer nolako lekua zuen semen iritziak. Ba, ni pentsatu dut, eskondu arte edo bere txajun arte, vamos, osea, ezan behar behar iritzia, aitaren eta aitaren gehien bat iritzia nahikoa baitzen, ez da? Orduan, gau, hori ez da, hor ze azaltzen da, ba, gaur pixka bat, bani joaztea egokia ze izango litzateken, eta gero beristeko estremuak. Egokia zer da? Nik nire alabari, goratzen nahi zion dio, 12 urte edo zitula, eta aipatu nion, ba, zaborraren lana, bon, itzegin genuen, eta zaborra jistea gilditu zen bere lana zela. Eta nik aipatzen nion. Bueno, Maiaren, arratzaldeko zazpiretan, jetxiko dituzu zaborrak, eta berak esan zian. Aita, inporta zaizu nire erara egitea, eta orduan, galdetu nion, eta zein da zurera. Eta, bueno, manik emendik ordu betera jetxiko nuke. Eta bakar esan nion, bueno, hori horrela baldima da, baina ez utzi bihar goizean nijisteko. Bale? Orduan, hori izango litzateke, nik behar detena baita ere esan ez, nire alabake badu iritzia, nire alabake badu bere estiloa gauzak egiteko, eta nik nahiago dut baita ere aita bezala, berari lekua usten bere iritzia hori azaltzen. Hori horrela jokatzen badugu, badudari gabe askoz ere egokia izango litzateke. Baina, gizartean ez da ez maila hontan bakarri, sexuan ez egertatu da, bantzekoa parezido. Errepresio frankistarekin begira noa joan zen asuntua. Eta baita ere, sexualitate leku eder batean jartzea eta sexua alako zerbait politia egokituz bizitzea, ez dugu hori zein sexuari buruz, baina nik esaten du sexua baita ere nolako importantzia deitzen diot komunikazio maila hundia dela. Eta baita ere hor zein importantzia duen bizitzea sexualitatea, bi pertsonen artean erlazio mundua, sentimentuen adierazpena, bi pertsona horiek sentimentuak adierazten dituzte, bata gaur arratsaldean gaizki pasatu zaio bere lantegian zerbait, orduan siloia ditzen du bikoteak horri buruz, bi urrengo gurean izango da zerbait politia, beste batean zenarra izango da behar duena, zenarrak edo emazteak ez dio erantzunik, ez dio emango horko soluziorik, baina berak ez du soluzioa behar nahi, baizik eta goxo posible hitz egitea berarekin. Eta hirugarren maila komunikazioarena izango litzateke korpuak elkartzea eta entregatzea bata bestearekiko. Eta behin gizon batek esaten zian bezala, y los tres niveles con la misma, eso tiene que ser, ezta? Ba, benetan baita ere hori hemen egokia eta erlaziotan eta komunikazio hortan eta nik dut nire estiloa, zuk zurea, goazen hitz egitea eta goazen adostasun bat lortzea. Adostasun hori oso importantea baita ere, eukitzea norberak bere norberarengan. Eta adostasuna, agian astu egin zaititza gaur, izan behar do, heldua eta umearen artean. Ni momentu honetan hitz egiten nahi naizena, pentsamentuarenak, kriterio psikologikoak direnak, baita ere saiatzen nahi naiz, bentsat, hola bizi nahi ditut baita ere, nire mundu emozional munduarekin baita ere. Eta hori nahi dut bizi nire gan, adostasun hori. Baita ere azaltzerakoan gauzak eta hitzak eta pentsamentua, nahi dut ez bakarrik azaltzea pentsamentukin, baizik eta nire joera afektibo mundua azaltzeko erakin. Eta hor esango nuke dagoela. Baina gau, gizartean esaten zuen bezala, ba, hor aldaketa undia egon da azkeneko urteabetan. Ezkerrak baita ere, eh?
Baina, oin ikasi behar dugu baita ere, hau getatzen zaigu baita ere pertsonaki aldaketetan, lehen lotxatu egiten nintzan, hitz egiten eta inoiz ez duena saltzen eri iritzia talde batean, eta orain, bastaki batzutan esatzen diate, kaiate un poquito, que ya llevas toda tarde hablando, ¿está? Orduan, ez dakit ondo moldatzen, da, bueno, baina, hau da, aurreneko pausoa. Aurreneko pausoa ez da izaten txukun-txukun eta itzein berdan eran baizik eta, da, pertsona gorlako geha. Akazartze hori, baina, gero, poliki-poliki izan ez, bueno, a ber. Oin, ja, beldurrak endu zait nere pentsamentua dirazten, eta bai marijo baitere pixka bat, ba, kontrolatzen ero bai. Bueno, ba, zerbait nahi duzuela? Mentxe aurrean, venga, men, animatu dira honek, ezken urduan daia, ontxe, ongi, ongi. Begira, komunikazio harreman kultura, ez da, horretan, oreka hori lortzeko, era berean ideologia bat izateko, ideologian txertatzeko, ez, komunikazio hori, ze prozedura landuko zenuke instituzionalki? Galdera potoloa, baina ez da pixka bat zehazteko. Ez da potoloa, simplea, igual zuretzat simplea da, baina niretzat esan nahi handikoa zeren, klaro, hitz egiten ari gera rolaz, ez? Rolak nola sekuentzializatzen dira, nola dihoazten aurrea, ez? Eta orduan, jo, momentu bat geratzen zea, ba, hogeita hamasei urtekoaren historio entzuten dezut, ez da, jo, baingo realitate baten oinarritzen ari gera, ezta? Eta orduan, horrek esan nahi du, jo, lehengo rolan mentalitate batean gaude, orduan, gaur egunean guk gazteak institutotan dauzkagun hau behintzako, ze prozedura, ze psikologi positibista, positiboa, negatiboa, energetikoa, espirituala, txut. Oso positiboa, baina noski baita ere, bagian irakasleok, baita ere saiatu behar zarete, zuen pertsona hori ere, ba, azaltzen koherentzi batetan, esan nahi dut. Bai, batzuk asko esaten duzu ez dakit zer, baina gero ez diguzu guri usten gure ba, iritzia ematen, edo beti egin behar da, orduan esan nahi dut baita ere, nik positibotzat esango nuke, nolako importantzia duen aurrena pertsona norbera izatea. Hor dago benetan gure indarra. Askotan baita ere ez ditu gaituzte ez gara zoriontsu izango ez badugu bat alboan. Eta baita ere nik hor zango nuke nolako kalte egin digute baita ere azalduz ze gutxi gian gurekiko. Eta hori gezurra handia da. Lagun... Hori hemen, eh? Mesedez. Oso potoloa. Ordua da. Bai. Dudari gabe, Elizari, bueno, kristona, kaina. A ber, nik egin bat ezan nuke, askotan azaldu delako Jesusek ezaten ez zuena. Eta ez, hobeto, bizi ez zuena. Eta horre egiten dit niri min gehiena, bueno, ala eta guztiz ere, nik nerekiko ez dut nahi egon beti kritikan, baizik eta bueno, eta hori zein ingo dugu, Eta hori zein ingo dugu, ba, sinistuz bezala eta biziz bezala, ezta? Bizituz bezala. Ordan nosk, baina bai, hori izan behar geha, niri Jesusek erakutsi zidan, temporora juntzenean, que la vehemencia era total, eta han argita garbi zeukan, ba, oilosko haiek eta tomate haiek handik atera bazitula, ezta? Ba, benetan bizitzan horrela ere bai, ausartu behar gehala eta horrela egin behar dugula guru prozedurakin. Eta hori argi eta garbi. Eta hor izan behar geha, beti nik elduai eta, a ber, hemengo adostasun ondan, lortzen da izugarrizko indarra. Noski, hemen egon behar da formazio bat, eta importantea baita ere, zure esanahia, zuk esaten duzun hori, presnago entzutea, baina noski. Nik exigitu ingo izut, nerea entzuten, Eta gero adostasunez iritsi beharko gara. Eta hori, horrela, bergea, ez da posible ez etxeko zualdean, eta ez instituzio munduan, osea, que... Peio kere nahi du zerbait lehen da bizi, Bai, zondo. Peio. Da bestuz. Demora gehiagik gustatu gabe, Bai. Bakarri, nere galdera aitona batena da. Aitona batena. Hori titulo handia da, Bai. Zan nahi dut, matematiketan bederatzi, igual nik aitona bezala, ez dut aitxa bezala baloratuko. Orduan, balorazio ezberdin horrek
umearengan zer ondorio izan dezake edo. Aitak esaten dio, ba, eskaxa da. Eta nik esaten dio, ba, bueno, ondo, zai. Orduan, ba, oso praktikoa da, baina, ara, hori, simpliki. Bai, hombre, hor baita ere, kontutan duki beharko zu, aita zinenean, haber hor, azterketa ze nota jartzen zenion, azterketari. Oain esaten da, ba, bueno, ba, baita askotan sartzen da, lastelotipiaz, jo, oin aitona denean, nire semekin dago baino itxutxua, eta niretzat ez zon minutu bat, ez da? Orduan, klaro, nore baiaz aparen un sobresaliente aratu nieto, e a mi me kateabas, eh? Con el mismo examen. Aitonak apretxo guztia, ematen dizki. Kontuz hor, kontuz hor ere. Hoi bene, askotan entzun dugu, ez da? Ez que juten gara zure amaren etxea, juten gara zure aitaren etxea, eta ez da posible amazazpi opari, eta ez da posible bazkaldo horretik, zugusak ematea pasintxik eta besteak. Ba, hori ez da posible. Eta hor, adostasunean jarri behar geha gurasoek. Zertarako? Hemen ez gara jarri behar zure ama eta zure aita, ze gaizki ezik guazen hor gauza txartzea, ez guazen hobetzea. Beno, hemen baita ere berdina izango da kapaz izatea bikotea, azterketa bat egitea, nire gurasoen akatsak badazkizu non dikutua dihoazten. Eta nire gurasoen akatsak badakizu nola dihoazten. Baina biok adostu behar geha, eta horretarako dugu gure zukaldea eta gure ohea hitz egiteko eta gure siloiak, gure intimitatea bizitzeko eta hor ezitzeko gure eran, gure umei ezitzeko, baina goazen adostasuna jartzen, bueno, badakitoaren jungo gehala zure aitaren etxera. Eta bere ohitura izango da, goazen momentu batean zerbait erostera. Eta hor, semea dena, edo alaba dena, jun behar da bere aitaren gana ezatea, aita. Lehen gora hitz egin honetaz. Umek baditu, gauza pilo bat. Eta ni nahi dut, ume horrek aitonakin egotea. Ez aitona Mr. Melchor. Bestela, umea, oituko da esan ez, ze aitona, gaur etorri ze etxera eta oparia zer? Eta ez dago zure zai, dago zure opariaren zai. Eta noski, beraz zer jasotzen ari da. Nino pijo, autentiko bizitzen. Baina hemen oso importantea eta bikotekin askotan lan izan dut adostasuna lortu. Goazen bio kapaz izatea gure txokoan, gure intimitate hortan hitz egitea, nola amak edo zure aitak, zure etxean zer gertatzen dan, zer ez zaigu gustatzen bioi. Ez azerratu nerekin zure amataz hitz egiten nahi gelako. Ez azerratu nerekin zure aitaz hitz egiten nahi gelako. Goazen ikustea bion artean ze akatsa sortzen den etxe hortan. Ez da mine egiteko asmokin, beraien eziketa eta bere maitasuna momentu hortan horrela pentsatzen delako dela egokien adieraztea. Baina hor lagundu behaz, hor bikoten adostasuna hori bai da. En artean, kapaz berriro, errealitatea ikusiz, beraien gurasoen akatsak ikusiz, bien artean konponketa lortzeko, eta bakoitza bere etxean hitz egin behar dezanez. Ez dela posible, bazkaltzera goaz, eta orain karameluk ez dazte egoki. Ez dela posible, ez getorrigia bisitaitea, eta gaur ez da oparitzeko eguna. Bere zorionetan oparia, eta olentzero egunean oparia. Hoiek ados gaude, baina beste opari guztiak soberan dozte. Koro, nahi duzu zerbait? Bukatzeko, ja, 5 minutukin. Esango dediak, da, bire, momentu batean iruditu zait esan dezula, oreka adimen emozionala eta intelektualaren artean, oreka behar dela, eta hori lortu behar dela espiritualtasunean pentsatzen hasi baino lehen, edo lako zerbait ulertu dizut. Eta bueno, orduan ez ginak bainere iritsiko espiritualtasunea, uste dut. Eta alderantziz orduan pentsatzen dut, agilan, espiritualtasunak lagundu ote dezaken, bain zuzen, oreka ere bilatzen. Ez dakit, dia, iritze zait beste baina bat dala eta ez genukela bainere bukatuko bestela. Bai, beno, nik esan dako hori nahiko gezki ilustratzen do, nahi nuena esan, baina orain oso ados nago zurekin. Eta baita ere gauza bat ezan nuke, espiritualtasuna dago jaiotzen garen egunetik, baita ere. Orduan, esan nahi dudana da,
Begira, momentu enten ezagutzen ditut talde batzuk, agian, ba, kristautasuna oso gaizki jartzen dutela, gezurra diruri, eliza hortan, ze gauzak egiten diren, eta izer. Eta asko, kasu askotan ikusi izan dut, nola joan diren beste talde batera, espiritualtasun hori bizitzeko asmokin, baina joan dira rola lortzeko. Batak nahi du izan zuzendaria, besteak nahi du hartu, izan beste rol bat nahi du hartu, bere egoak agian, betetzeko eta bar eta bar. Honekin ze esan nahi dut. Ba, nik baditut nire aitarekiko amorruak sendatu gabe, gero nire otoitz egiteko momentuan ez dela egokia hori. Ez dela egokia izango. Noski oso ados nago, zuk esan duzuna, espiritualtasun bizitzak lagunduko dit gaina. Esatea, bai, arrazoia, psikologoek arrazoia zeure eski dutela baitaren, eta laguntzen dit, ni jainkoa ikusten deten maitasuna dela, nik nahitu baita ere, barkamena lortu, baina barkamena lortzeko nire aitarekiko, aurrena jarrin behar dut mai gainean. Agian nire aita ez dago bizirik, ez dago agian hemen, baina hala ere posible da egitea berdin-berdin. Ni doluan nahi dut horregin, eta nire aitarekin gauzak ondo utzi. Eta horretarako, ze egongo da hor, ba, koherentzia espiritualtasun munduakin, azken finean, Jesusekin, ba, egongo da, koherentzi bat, bizitza hori izango bai da. Ezan nahi nuena da, oso zaila dela gelditzea espiritualtasun ba, eldu batekin pentsatu nagoela, eta ditut, barkatu, ditut zauri guztia hobek sendatu gabe. Hori izan nahi nuen. Bueno, ba, oso ondo. Olartzia utziko dugu gaurkoa. Ezkerrik asko Josebari, egin ba gauza, elkarrizketare. Oso ondo. Eta jakizue, ba, bihar jarraituko dugu eta bukatuko. Aitzeber Blanco da Lokarri Gipuzkoako ordezkari eta idazkari hemen. Eta bere, izango da izlari, bueno, gai soziopolitikoa eta gure konfliktuaren baitan, doaingo kontestoan da hori guztia, ba, en fin, ikuspegi honetan lantzeko, Ba, bihar arte.